Gabon eta ongi etorriak izan denok, Zarauzik eskaintzen ari gatzaizkizuen emankizun berezi honetara, gora bihotzak. Gaur uda bete-beteko eguraldiarekin hasi dugu eguna, gero ja ez, berriz ere kiskun jarri zaigu panorama oraintxe zuzenean 9:30 puntuan ditugunean. Gaur esan laike, nik atzo esan dakoa, egi bihurtu, dala. Eguzkia atera da Zarautzen! Txalo bera! Oskondo! Txalo! Eskerrak, bazan garaia, eta ni zein naiz, erre. Ere, ala da. Oinakat beroa, dakat gaur. Esan gaiarena. Baina, nijoa horta, ondartzan egon naizelako, eta guri gustatzen da, itzein berritugun gaietan sakontzia. Hori da. Barru-barruaino sartzia, ezta? Eta horregatik, etorri gara gaur denok gisa honetara. Gaur, besteak beste, ondartza ala igerilekua ala ondartza dilema eternalari buruz itzein behar dugulako. Besteak beste. Ez dakit plaxa izan pasatzen zaio. Plaxa zekarri diguzu. Eski haurtzarua gogorra eukineben, mangito tamaño extra. Extra. Eta antiejoak aldrebez jantzitxezen mi vida. Bueno, fantazioa dala. Aizu, ondartza igerilekua, ondartza pixkat hortan bete-betean zentratu aurretik, batean edo bestean, baina igeri zein estilotan ondoen, Manito? Upa! Enun, galdera hori espero, Rol, estilo librean, bizkar, tximeleta edo. Hola. Braza da hori. Ni txakurra estiloan. Txakurra estiloan. Igeriketan bakizue? Bai, baina, ni Julen bezala, ez da iten deten honena. Julenek dena ondo iten du. Krol. A ber, nik hau sartzeko. A ber, aldegin. Epa! Barruraino. Bueno, baina, ondartzarako edo eta igerilekurako pres jarri garenean, guazen. Digestioa inaldezue. Noski. Bai. Gora bihotzak ikus liteke, baita digestio egiten ari zareten bitartean ere. Edo jaten. Erago zen igabe. Desfilea, krol, braza edo atzeaka, nahi dezuna. Oso ondo. Kontu zer egabe. Oiana Maritorena. Maritorena. Jokin aierre garai. Eta. Plaxa. Ikerre, plazaolanekoa. Dena barrura. Eta gaur, ez dakit ondartza zalea dan, ze ondartza gertu ez daka. Gehiago da barrukaldekoa. Barrukalde barruen piztina igual bai. Orain, barruak berak mugitzen dituenak, Nola beste duna? Gureak eta Euskal Herri guztiarenak, ze gaur gurekin etorriko da, gurekin izango da bisitan. Inigo ETS! Da, Inigo Etxezarreta, baina etzen sartzen orduan. Inigo ETS esan da mundu guztiak ulertzen du, eta Inigorekin batera esango dugu gaur ere. Gora bihotzak! Sartu eta hau, ateatzeko arazua da, azkat. Ateratzen lanak. Igual lagundu berdiazu. Vale, helduko diot. Barkatu audioko guztiai. Belarrietatik, gora. Ez belarri. Hau, galeta dira. Aletetatik, barkatu. Eta zer. Ai, gora. Batxilo somo. Bikain orain bai. Listo. Ze pollita. Nogales du ondo? Ondo. Asko bozen naiz. Erreta, baina ondo. Iker Krol plazaola. Bai. Oiana Braza Maritorena. Oike. Eta Jokin Dogi aierre garai. Dogi, hola izan da. Hortxe. Dogi. Oso ondo, ondo zeaten? Bai, oso ondo. Ondo. Zan desbeti gestioa indeterrizatela. Jende asko orain afaltzen ari da. Afaldu lasai. Hori da, honegin. Honegin dara. Eta ez dakigu afaltzen ondartzan ez. Afaltzen ere ez. Baina, zein daude, festetan, udan gaude, eta festak ditugu herri guztietan. Nerea Mazo Baionan, eta Karnolek Isasapa eta Ander Elordui, Bideagonan. Aurrera, Nerea, ez eguzu zer moduti joazte festak Baionan? Gau guztioi, oso ondo doaz festak eta gainera despistatu entzat. Jendea txurigorriz jantzita ikusten baduzu ez da San Ferminetan jarraitzen dugolako oraindik ez. Baionako festak atzo hasi zirelako eta guk gaur onatorri gara ikustera zerrolako ambienta dagoen eta esateizuet jendez beteta dagoela, jendea parrandan egon dela egun osoan zehar, hainbat ekitaldi egon direlako. Orain hiri guztian zehar kontzertuak daude, gero egunean zer ere bai gazteentzako, bai helduagoentzako ekitaldiak egon dira, guk oso ondo pasatugu. Eta gainera eguraldi ona behingoz eguzkiak eman digu. Oso ondo. Eta bueno, momentu zu hemendik geratuko gara. Egon gara karrikaldi
jaialdian. Eske ez dizute zera aurreratu naiz, asko gozatu dugu, eta gero erakutsiko dizuedan bideora arte geratu beharko zarete. Gaur guztia daukagu elkarrekin gozatzeko, 10 erdiak bitarteko tartea daukagu. Egia da, jende pila bat pasatu dela atzetikan, kaso egiten, Baionako festak hasi dira. Eta festak non, Baionan bai, baina Bilabonan ere bai, eta gaur, egun handiak dira Bilabonan uste beti. Gaur beste egun handi horietakoa da. Are handiagoa, Ander eta Karmele bertan ditugulako aurreren eskamutileak. Hemen Amasa Bilabonan beti egun handia, gainera oin jaiak direlarik. Badakizu zen, gaur gauean kontzertu potoloak dekoguz hemen Amasan, Siberutzen da. Eskabidean dekoguz gaur gabaz. Baina badakizu zen, dinosaurioak ziren garai hartan, edo lehen gizakiak ziren garai hartan, edo greziarrak, edo erromatarrak, badenak bidoitugu gaur, hemen gazte egun honetan, denak mozordotu zaizkigulako. Hori da, hemen festa giroa nagusi da, ikusten da Anderren kamisita me bai, hau, festa giro baten murgilute dauela, eta gu gure erronkakin etorriga, horretarako hemen dekogu gure 40 kiloko arrigola, eta Ander, epaileanetarako prest, 2 minutu okiko da gizlako gaurko partai be bai, 33ko marka hori gainditzeko, eta gaur ez di oso urrin ibiliko. Hemen gure 3 partaideak aurrera gure Amasa Bilabonako mutile. Wow! Kontuz! Hori zen dinosaurioa, mozorrorik gabea. Ez dakit noizbait ikusi dozu zen erromatarrak, dinosaurioak, harria jasotzen, guk gaur hemen estreinakoz, mutila kogotxu. Bai, oso gogogin. Bueno, hori da, importante da, nik siribitu, kronometroa be prest. Hori da. Eta gu, hartzeko, venga, botako dugu apustue. Anima mutilak! Bakizu, 33 jasoaldi mutrikun, hori da marka. 34, gaur 34. Hori fe. Nik esangoet 33 baita. Hortxe. Erromatarrekin azeragoaz. Bueno, horra bizea berrintzen dozuen erronka. Hori da, Ander, zure esku. Venga, Marcos Aurelio. 2, 1, eta, betxu gure erromatarrekin. Bai. Julio César Gutierrez. Oso fuerte dao. Vale. Irugarrena. Vale, bestu bate. Julio César. Bos, golpean, Vale, txanda. Txanda pasa, Eta, venga, segi. Tokia bestei. Kontuz, igual otamamos. Argi, Argi, Bilabonan errekorra. Marka usaina. Nik uste nun paga dio, gotara eta paga dekin marka ez dakit oso ondengo genuen, baina Vale. Venga, bestea, ahí va, Vale, honek esku batek Amabi. Vale. 13 eta 55 segundu. Mala. Igual, azkena, Arria. Vale, Marka dago, 33. Vale, ya está. Venga, aurrekoa. Bestea, hemen erromatarra berriz. Xupa, Minutu batean, 17, eta 18. Minutu bat. Eta 14. kontuz, oindikan ez dautana esan da, Bigarren minutua izaten da gogorrena ere, ez baina. Baina, bai dira, azkena, Kontu gaur gauean Bilabona. Honek afalduta datoz. 23. Erraz. Lotxaga beratuz gazteak. Fermin. kontuz, 6. 33 dia, A ver. Zazpi. bajarretu, Minutu terdi. Beste bate. Bederatzi. A ver, erronka. Erronka, no? 30. Vale. 30. Boa, 30. Habla errekorra da, ez da. Hau da, berdin dute marka, eta orain ja. Kafetxo bat hartzea juteko. 5 segundu. Eta beste da? 37. Demorazkako. Bueno, uste genuen hogeita zai izango zirela, gaurko irukoteak, 37 jasoaldi. Hori da, oso naudiak. Sineste zina, Karmele. Haurek izerretuko ziren, baina nik uste geixo izerretu nazela, eta ointigarren jarraituko gu. Osondo, gero beste saiak ere bat, momentuz, Bilabona marka. Festa bete-beteak. Eta zorionak marka. Zorionak. Baina zer da? Eta orain, Oita mazazpie. hainbeste poz, eta hainbeste zorion bizi ondoren, jakin edo gogoratu, mundua, zer esanik ez Euskal Herria,
zatituta, bitan, zatituta, banatuta dagoela. Polarizatutako Euskal Herri batean bizi garen. Hori egia da. Eta gauza askotan gaina. Futbola bai edo ez, tortilla patatat tipulakin bai edo ez, ze gehiago, kiskun daudenak eta kaskun daudenak. Batzuk, antza galtzerdirik gabe ezin dute lorik egin. Ezin dute galtzerdiekin lorik egin. Batzuk alarma bakarra jartzen dute goizetan esatzeko, beste batzuek 17 behar izaten dituzte. Euskal Herria nabarmen dago, bitan zatituta nogales. Alaxe da, eta udan ere bai. Zeba, udan gaudelako. Eta gaur, bai nabaritzen da, bai nire kolorean, eta baita da neguzkian. Esan dugu. Eta gaurko gaia da. Hondartza ala pistina. Ze nahiago duzue, o nora jutezate gehiago? Zu? Zulan? Arrekita garbi nabarmen oso. A ber, asmatu ingoet. Bai. Pistina. Oso. Oso. Baina oso gainera. Ez, hombre, ez, Julen. Oso igerilekua. Igerilekua oso. Oso. Plaxa? Ni hondartza. Zergatik? Oinatik ja mendi zinguratuta dau, ba, nahi beste muturrea fatia guztien izat hondartzara. Ulertu da logika. Ulertzekoa. Bai, ulertzekoa. Marito? Ni hondartza. Bai. Zalantzia da gaine. Bai. Zeba. Ez dakit, nahi hondartzan egote itxasoa entzute utxa bakarria plazer bat iritzen. Gaur egun hori Spotify nire badago, ja. Baina ez da berdina, hor sentitzea eta plazer bat eta pasiatzea eta olatuak. Tirapuk ere Tirapu ez da badago. berdina. Ez Saiatu da, tirapu. Saiatu da. Jokin aserre garai? Ba, ni depende, bainurako hondartza eta ezateko piztina. Nola, zeren arabera, beti ere? Ba, kloroak alergia ematen didalako eta hondartza erdia, ba, motxila barrunea ematen ditelako. Zerrek alergia? Kloroak. Niri ere ez dut egiten kloro. Guztialdi homatartzeko nahiago duzu hondartza. Baina lasai egoteko nahiago duzu igerilekua. Bai, bestela eske kontxardia etxea ematen motxila barruntza pixkat zikin osoa banaiz toaia jasotzen eta tardun. Zezuk, plaxa esate baterako, zure barne bakea edo lasaitasuna? Piskat, zure gaitak esan zizunaren arira zuren hortasuna eta bilatzen saiatzeko, zein uste duzu dela tokia proposagoa, lasaiagoa? Nik uste hondartza, baina erdi utzik dagoen hondartza ba, ni oianak bat nato... Baina erdi utzik dagoen igerilekua ere oso lasaia da, plaxa? Ja, baina ez da berdina asfalto hori... Ze asfalto? Piztina daukazu, asfaltoa? Bueno, baina, etzateko... Belar hori artifiziala ezaten da, ez da gogorra... Bueno, ba, piztina. Oda demokrazia, ze da... Ze ondo! Eitu! Eta piztinan, Hau ze da. Ginkana bat edo... Orduan, hondartza beti. Hondartza. Adibidez, demagun, bazkaldu duzu, esan du Nogalesek orain, digestioa egin behar da. Digestioa egiteko, siesta bat ona egiteko, zein da tokirik aproposena, zure ustez? Jo, egia da nik hondartza beti nahiago izan detela. Bai, enauzu konbentzituko, Julen. Ez da konbentzitu da, ea, zirrikiture matarrapatzen ote dugu. Bai, baina lasaiot, egia da batzutan hondartzan, bai, eta jende asko dagoenean elkarrizketa guztik entzute dituzu. Hori egia da. Hori oso erosoa ez da izaten. Baina, bueno, horre Spotify jartzen eta listo, musika pixka. Beira, nik gauza, nik uste ondan arrazoia magitela. Piztina bat. Imaginatu. Zu zer zara? Ni pizka naiz bat eta beste. Ez du balio. Bai, balio du. Bai, balio du. Esan dugu, Euskal Herria dago bitan zatituta. Bai, erdian hau. Ez dugu esan, Euskal Herriak ez daki bat edo beste. Ez, Euskal Herria badaki. Mirenda Cantabria. Erdian hau. Listo. Buah, eske, primeran etortzi zait dago. Ni erdian hau, baina, imaginatu denok, etxean bai, piztina bat, lasai. Belar naturala, vale? Hau da ASMR. Horrela egiten du belar naturalak. Urazan. Eta, derrepende, zuaitz bat. Zuaitz eder bat. Bazkaldu indezu, tortilla patata, nola da, petxugak albardatuta baino ja hotzak, baina kanpotik kurruz egiten. Kurruz. Eta bete intzea. Eta derrepende esatezu, zuaitza. Noan kaka egiten. Itzala eta eguzkia. Eguzkia eta itzala. Siesta. Piztina! Momentu hortan ere, piztina. Baina, zaizu pasatzen moskito gehiago eten diala momentu hortan? Moskitoa momentu hortan igual du, zezu da bada jorlak, betekaki, itzaletan eta itzal erdi, eta hori ondartzan ez da hor. Zezu ondartzan siesta sartzea eta eten moitzezea hola eta sartzea izu ondarra hemen. Ipurdian, belarrietan, eta hori piztinan ez da.
Eta oiasko bularkiari egiten diozu koska, kurrus egiten dut, ez dakizu bikain rebozatu duzun edo ondarra jaten abizte. Gaur, programa bukaeran esango izuet nork konbentzitzen hon gehiago. Pistinak edo ondartzak. Baina Iker Plaza garbi daka ondartza nahi dut. Zure ikerketa bat egitea. Ikerketa berriz. Bai, bueno, lehenengo eta behin Xabier Madariagan mezu bat jaso dugu. Joder, Xabier Madariaga. Xabier Madariaga. Etorriko aldea egune batean Xabier Madariaga. Kontestadorian, mensaje ditxidozku, esan da, utz nazazue pakean. Ez da horrekin zenei dagoen esan, baina gu gixen bilartian, urputzutan sartzen jarraitu dugu. Oin gontan Bilboko kaleetan barna, ikusi nahi duzue? Hombre, beti nahi dugu ikusi. Guaze. Gabon gudariz, euraldiak izkun kaskun, bertara joan hori gara, ondartzara edo igeri lekura. Zena gehiago dute Euskaldunek, gaur, urpututan, the beach and the pool. Barkatu galdera bat, beach o the pool, ondartza edo piztina nahiago? The beach. The beach! Oh my god. Thank you. Europe's living celebration. Ainara, Iruñakoa. Iruñakoa. 8 urte eramat. Playan edo piztinan itotian bentaja. Olatuekin errazagoa da itotia. Eta divertigarriagoa igual, ez da? Divertigarriagoa bai, baina itotia errazagoa dela. Raquel. Lander. Eta? Raquel. Raquel eta? Lander. Eta? Raquel. Zu sokorrista izan zinen horreko udan, ez da? Duela bi. Duela bi. Zelako esperientzia izan zan sokorrista izatea? Txarra, ume asko. Bai? Bai, ume asko. Ta zuk? Nien izan monitore ume bai? Oso txarto. Zu probo duzu noiz itotia? Ez, bueno, txikian nintzanean natazioa egiten nuan. Zeuen neska bat, hori, nola esaten da euskaraz, como aguadillas. Bai, aguadillas egiten zidana. Eta iaia hori nintzen. Oi, ze gaizki. Bai, oso. La playa, la arena, el sol. Remember anyways. Zeina aguadian gestua? Hemendik hartu. Irudik, hemendik hartu. Eta hola. Hola, ez? A ver, nola inbida aguadilla bat. Hola. Efecto surprise. Eta horria, bera, ez? Aguantador. Zenbat minutu bat azbeste, itxoteko personia. 3 edola. Bai. Eta ja, Resurrection Fest. Norbait konturatu da, alfombra gorri bat jarri daue guretako. Piscina. Vale, agur! Ondartza edo igerilekua. No, yo no conozco nada de eso. ¿El asfalto o el cemento? El asfalto. Que vaya bien, ¿eh? Hau izan da gaurko reportajea bildutakoa. Iker Plaza, hola, gora bihotzak, Euskal Telebista. Ajua. Ondorioa? Ondorioa da, asfalto, cemento, beti cemento. Asfalto esan du. Asfalto esan da, guk cemento. Vale. Eta gero, saiatu nola da, itoketarik eta ez praktikatzen. Ez, aguadiak ez, mesedez, deialdi bat, Euskal Herria aguadiak ez praktiko. Errespetua. Eta itore ez. Oso lan. Jokin aserre garai. Esan. Orain, pixkat ondartzari edota igerilekuari ere lotuta egon daitekeen gai bati helduko diogu, ze zuk gaur dakartzazun tendentziak erakus litezke, bai ondartzan eta baita igerilekuan ere. Bai, zeudan arropa gutxiago erabiltzen dugu, gorputza gehiago erakusten da, eta ze pasatzen da? Baur izkutuan daramazkigun tatuajeak azaleratu egiten direla. Txoin. Jakin, zuk zenba dituzu? Erakusgarria bat. A ber? Eta ezin dianak? Oia, asmaten behar da. A ber, hor daukazu, bale, bat. Oso folklorikoa. Eta esan liteke erakusgarri ez daudenak non daude? Beste saio batean, hori. Beste saio batean ikusi gora biotzak. Oiana. Gaurretik aurre. 0. Plaxak ez daka. Ez. Galdetu bestu zu bine. Julen. Pentsatzen ari naiz, non egin, eta zer, ez. No gales? Bai, esan. Nik bat. Bai, bat dauka. Txiki bat. Denei bildurra ematezian eta lagun bat esan ia zu eta boltu nintzen da gaskin da dago. Hemen gutxi jende dauka tatuaje bat. Zuk tatuaje. Horre dauzka bost. Bai. Tatuaje? 3. 0. Ze pasatzea, inork ez dauka. Tirapu. Amaia. Bat, zuk bai. Amaiak badazka batzu bat. Amaia makilatzen. Esti. Amaiak baitu. Esti, 0. Zo jende gutxi dauzka, hemen tatuaje. Marina ekarri barko dugu berriro, gombidatu bezala, hemen plantilla tatuatzen. Bueno, hemen ikusi dugunez, inork ez daka oso gutxik, amaiak bai, gure makiladorak bai, baina... Hamarkada askotan ezkutuan eraman ditugu tatuajeak, baina orain modan daude eta harro luzitzen ditugu.
Baina zer tatuatzen dugu azalean euskaldunok? Deskubritu dezagun. Kaixo, zuek tatuajerik baldaukazue? Ez, bihotza ez, daukeu. Ze telebistan eta behar naiz, ez duke egingo. Eta oparitutare ez, Ez da oparitutare. Kaixo. Txikitan gustatzen zitzaidan disko bat, eta tatuatu nuen gauza importante bat zelako nire bizitzan. Eta etxean nola hartu zuten? Esan zidaten aprobatzen banun guztia egingo nura tatuajea, eta ondo. Gehiago ikasi zenun tatuajea egiteko, eh? Bai. Nola ikusten duzu zure burua tatuatuta? Oso itxusi. Zu jantzia, el punto sesi, ikusten dizuten. Zenbat tatuaje dituzuzuk? Bat, 2, 3, 4, 5. Niri gustatuko litzaidak tatuajeren bat egitea. Tatuajea nork ordainduko du? Hori ere bai, segin marko genuke, porque hasiera batean nik ordainduko nuke, baina berak ere jarriko balu dirua, pues, hobe. Segin marko dugu, ez da golo. Zuk uste duzu noiz bai tatuatuko zenukela zure bikotekidearen izena? Ez, inoiz ez. Zergatik? Hoi betirako gatzealako eta neska igual ez. 6, 7, 8, 9, 10. Zuek tatuajerik baldaukazue? Ez, da ez zait gustatzen gaina. Tardun, ilobako semalabak etxea iritsiko balia tatuajekin zesango zenioke? Pues alba dute ez eiteko. Porque hori betiko gelditzen da, ez? Bai, orduan ni bezala saltzen bada zesango jozu. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 23. Aizu, ze parre kontagioso. Nahi tatuajeak gustatzen zaizkit, oain nire buruan ez dakit ikusten naizen, baina bai gustatzen zaizkit. Ba, guztu bat, Eta, horre bai daude ze nolakoa gustatzen zaizkizun, haundiak, txikiak, kolorinetakoak, ez... Estiloak daude horbaitare. Baina orokorrean Euskal Herrian nahiko tribaleroak eta horrelako marrazkiak belaunaldi jakin batzutan asko ikusi genitun hondartzan, eta orain gaztena gauza finak, baina alara ikusi genitun data asko, familia arteko jendean izenak, bikotekideen izenak. Nik ikusi dut jendea, gora bihotzak ikusten hasi, gora bihotzak era engantzatu normalen bezala, eta baita Nerea Mazoren izena tatuatu duenik ere? Normala, Nerea Mazok nahi atzo bertsua, botatzean bertsoa, eta nik igual bere arrupegia tatuatuko, hemen txe. Gabon Nerea Mazo, Baionako festetatik zuzenean? Gabon, ba oso ondo iruditzen zait, miren, ze daukadan aurpegi politarekin, Ala, xedan, eska. Ba, bueno, ideia hona iruditzen zait. Baionak gaudea, atzo hasiziren bertako festak, eta uztailaren 30 arte egongo da hemen di jendea bueltaka eta bueltaka. Eta gu gaur oso ekitaldi berezi batera etorri nahi izan dugu karrikaldira, izuzen ere, euskal giro oso polit bat sortu da Jacques Port plazan, ez dakit ondo esan dudan, baina bueno, eta nik bideo oso berezi bat grabatut, ikusi. Epa! Karrikaldia, iten du 10 urte, baino gehiago 15 urte berba, hemen, euskal kultura, badu bere lekua Baionako festetan, ez da beti hemen izan plaza hontan, hasi zen katedrala Eliza Handiaren ondoan Monto plaza hortan, eta beti asmoa izan da euskal kulturari leku bat emaitzea. Asko maite dugu, hemen karrikalde itzulian, giro hona da, badira dantza, kantak, eta ezagunak, jende ezagunak, diskideak unat etortzen dira. Baionako festak bikain pasatzen ditugu. Beti atxe maiten dugu eskual giro xoko bat. Gero biltxokon eta ikastolako xokoan. Hemen helburua da nahiko gune egikoia eta familiak gaizaitea. Familiak ukan dezaten hemen parada, sos gehiegi gastatu gabe hemen janta edan, tokiko produktua giro honean, eta lasai. Eta ni pertsonalki naiz ikastolako guraso gisa, badugu talotegia hemen. Hemen jateko, edateko, dantzak, kantiak, giro polita, eta orain entzunen ditugu hor izanen dira dantzak, kantuak, dantza eginen dugu ere, eta ongi pasa. Biziki ondo, atzo ginen korrika imi dugu, eta aurrek ilan biziki ondo. Lagunak ikusten ditugu, gure anaiak dantzak.
Baina, betidanik hemen inguruan bizigira eta Baionako festak betidanik ezagutu ditugu, eta gauza bat egan behar dautzuten. Egunero ikusten zitut eskual telebistan, gora bihotzak emankizunian. Ba, oso ondo. Bon, tako ezautu zitut. Baionan ere ikusten gaituzte. Ba, bai, Bat, bi eta hiru. Gora, Baionako bestak, izan ere Euskaldunok dantzatu eta kantatu eta janda edan egiten bali madugu. Normalean mintzat... Hoxe esan behar dut. Ei! Lehenengo gonbidatuak gaur nere gonbidatua da, beraz, plaza... Sofara, Sofara. Plaza bat izan da. Spoiler, sofara. Bidea badakizu ez da? Bai, momentuz, bai, aldatu. Plaza joten ez bitartean, emaiogun... Ongi etorria gure Fernando Alberdiri! Kaixo, Fernando! Fernando Alberdiri! Gabon! Dimuxun! Ondo? Apa, Horik ezagutzen du! Nik ere! Fernando Alberdi! Fernando Alberdi, ez da kontuz gure gauzakin! Rioso gari naiz. Hori zuretzat, Fernando, bihotzez. Nik tarzana jo. Baita ere. Vale. Baita ere. Kao, bueno, nik badakizu. Egon pizkat, ez jarri urduri, lasai ontzekin. Zuk badakizu. Kaixo, Fernando. Kaixo. Plaxa. Bai. Hortik. Hemen ikusita, zuk bakizu zein dan, Fernando? Nik ez dakit ez. Eta ez... Txopixka, no, galez? Zuek, Jokin eta Oiana, ez da gutzen dut? Jokinek bai da. Nik bai. Zu badakizu? Ba, isilikan, Etxian ez dakizuen edo ez, baina danak isilikan. Plaxa, ze irtxura? Nik uste dela Alkandro horrekin konparsa bateko koordinatzailea. Izan liteke, konparsa gertu. Ez, behin ez ederten konparsa baten, o... Plaxa, ez zaizu ondo Hau nere estilu da, barkau, Oino beto. Konparsa izan liteke. Estilo dauka. Estiloa da, baina ez. Gertu tokatzezako, konparsa. Hotza, oso hotz. Marito? Ni pentsaudet, hola, alaia bezala irutu zait izan zitekela, eta orduan klauna edo. Ez, alaia bai, alaia bai naiz. Baina, hotza, izozten aizea. Izozten aizea. Ba, egon bizkat, hori pista hori bat. Hor pista bat junda. Lehenengo pista, etxekoantzako eta Marito eta Plaxantzako. A ver. Munduko txapeldun izan da. Deberi best. Munduko, Onena. Deberi best. Deberi best in the world. Yes. Munduko klaun honena ez. Izan zitekeen. Bai. Baina ez. Biga, hotz ikuste zaituzten. Oso hotz. Galduta, Plaxa? Bigarren pista. Guk bezala, udan, ez du oporrik hartzen. Bota. Laza, bota. Munduko txapelduna, eta udan lanean aritzen da. Joder, badakit. Badakit. Baixo. Ixa! Itxatzen da, irugarren pista eman nahi. Irugarren pista. Eske... Bere lanak ez du asko irauten. Claro. Fernando! Mesedez, ez aiguzu. Zein den zure lanbidea. Izoski gile. Izozki gile. Eta ez izozki gile. Bat, the master of the world. Munduko honena. Gelato World Master. Gelato World? Txapelketa zan, Gelato World Master. Osa, maizu izozki gilea. Gelato, txaloreoa, Gelato World Master. Fernando Alberdi. Máquina. Bai. Inglés ez da gehiago, se llama. Hori, ematen du beste. Pomposo. Nik esan beharretena da, Getariko Donadoni, izena pilua gustatzen zaitela, esan emarri zut. Donadoniko izozlaria. Izozki denda. Heladeria. Heladexe asko iti. Heladexe asko iti. Zu azpeitiarra zara, la ere? Ni azpeitiarra, ama azpeitiarra nun. Esaten Ni azpeitiarra naiz. Toki hori. Zergatik helatuak, Fernando. Zergatik helatua? Azpeitin, gaina, elaua. Azpeitin, bueno, azpeitiarrak elau zali, Kosta tortzean inda, lehenko dozie, ontartzatak gero, elau, Plana izatea, kostaldean jun, elau ejan, eta Plana gero, izatea. malekoien buelti, Hori da, plana izatea, azpeitiarreraz, oso ondo izan. Plana izatea lehen, akiba amai 5 euros gau autobuseako, eta gero, sobratzen agin elau ejan. Baina nolatan hasi zinen, ez duk zergatik esan zenuen. Probatzeaz gain nik egin ere egin egin goitu.
Ez, bueno, ni ikusi nun, erdera esaten bezala un nicho de mercado, osea, ikusi nun... Zu besua. Negoziantie. Basines. Business, bai. Eta, bueno, ni egile da, lanipe geldi unitzen, ni garraiola hien itzen, kamionak egiten ulan azpeitilen, krisisek harrapazigun, eta zozein inber. Eta ikusi nun, hoxe, negozio hori ikusi nun. Ordura arte, bain ere elatu bat egin gabe. Egin gabe. Egile da ni hosteleritzatik natorrela, nire emaztean, familie, getaien oindala 50 urte baino gehiotiken jatetxiak ebe, politena jatetxie. Aurrekoan egon nintzen. Politena, pitxo harrak, Oso. Zuke, zaunak ez du, Justo honak zuke. Pintxoak politenan eta elatuak onenak. Politenak eta onenak. Eta zesan berrizun, ze izozkida jendiak gehien eskatzen zaporia? Bueno, daude bi. Bat beti izen da jogurra. Jogurra izen da beti... Gehien azaldu izan dena, baina hoi nola Gelato World Masterren munduko sorbete honena irabazi genuen mangokin. Mango espeleta? Hori hilarrana da, hori hilarra nahi nun. Kafia... Orduan mango espeleta? Mango espeleta dago baita ere punta-puntan, jogurrakin hortxe. Hortxe. Zuk astero, zapore berri bat ateatzezu. Bai, oin udana pixkat frenatu iten naiz. Udaberrian itet hori, udaberrian iten naiz, gauza berriak iten, eta oin udana nimerda saldu. Experimentau gutxi eta inberdana saldu. Baina bai, udaberrian astero. Eta jutin ez kamilatzen gero, aztian behin zapore bat, eta han jartze deu dendan, ze zapore izen. Adibidez, hilarrarena ikusi dugu, mangoa espeletako piperrarekin. Ez dakit, azkena oin indet tartatofe. Tartatofe. Hori da, gazta, gaietaki eta esne gozoakin. Bai. Nahi dugu. Urrengo aztean dator Lotus. Lotus gaietakin egindako izozkila. Jugo naiz probatzea, emango izut nire, egon pixkat nik hemen bitartean, jugo naiz probatzea nahi baldin bazu merkauratea aurretikan, probaukoet. Probatzeko bakarra emate deu, Oso do, ni batek nahikoa. Porque batzu izete, emaizu probatzeko eta hau, ez dakiz. Merkauratea hau. Orduan euskaldunak ze izaten du nahiago, tarrina ala kukurutxoa. Kukurutxoa. Bai. Parkilo zalea gara. Bai, eta en cambio, Espainilen hor, egoalde hortan da, danak tarrina. Bai, eta gu, en cambio, kukurutxo. Ni ustez, kukurutxo janitea lako. Eta gu, askarrak, tarrina hasta gaten, da kukurutxo bai. Ala ere zuk behin esan zen egun irratian, elatu saltoki batera sartu, elatu denda batera sartu. Eta genero ona daukaten edo ez jakiteko, ze zapore eskatu behar dela? Akora saltzea? Hombre! Nocciola! Hori da, urra. Nocciola, italianos, urra. Nere guztoko nauxe da, ba? Ez dugu xoa. Hori, ni beti zaten, konparazioa diteko, urra izozkite ikustitan egotea. Eta konparazioa diteko, ni rekomendatzen beti urra hartzia. Ba, ni limoi zalia naiz, limon. Bueno, limon hitetan egotea. Bai, eta hori notatzea horre, ona ez da inon da. Zure gogoko nazin da? Nik asko dazket, baina gaztatartakin geldiko nintzen. Ostras! Bai, gaztatartakin, gure gaztatartak, gu indako mermeladakin, galletakin... Dena etxeko. Fernando, barkau, baina uste argazki batek, pixkat, inbiri pixkat emateko ere, ekarri diguztula. Usted, gure jende asko pasatzea, barkau! Argazki hortan, esan berak, nik alkondaia jarri nula. Hombre. Pillo alkondai gabe ginen, eta zan nion, Chris, me gustaría una foto y tal, pero espera, voy a la furgoneta por la carnita, porque las comparaciones son odiosas. Eta hori, elaua jan aurretik, o gero? Hori, surfing da gero. Hori da, getaian, horruan, ni haukin un relazio pixket bere emazteakin da, relazio, laneko relazio, bere emaztearekin? El zapatakikin, bai, etorri zentzan denda, eta kurso... Hor jarri, hemen azkian idatzita horrein mesedez, el zapatakirekin harreman bat izan dut. Lanekoa bada, Bai, ez que periodistak... Zautu zaituzten, eta, bueno, beha izan nion, badaki surfista dala, eta komenten nion, bilar, olatu da daude, eta zeata, badakit, eta, bueno, hor badao leko poli bat, surfeiteko, eta barda, basekin, eta urrengo unin, han elkartu ginen. Baurren abixau. Da, mutil simpatikoa edo? Oso. Ikustezu, argazki atatzeko bate problema igez. Bueno, gorputz horrekin nik atako. Donadoni getarian, Fernando Alberdiren izozki laborategia esango dugu. Aurtengo udako zaporea, zein esango zenuke dela? Zezkau erdeu. Aurten egurren baten naiz pistatxokin. Pistatxo. Bai, pistatxo da...
eske pistatxo auki merdala deien. Klasiko bada, garesti dago, ziero garesti dago. Lehen gaia, Bai, produktua baniztegi izurriteatiken, oxeatiken. Zuritu ere zuk egite dituzu? Ez. Tostatuta hori de ez. Ja, ekartzi gue pistatxoa tostatuta. Fernando, eskerrik asko, eske, hain azkarrite zaigu zuen bisita, benetan, 30.000 galdera gehiago ingo genizkizuela, donadoni, getaian badakizue, politena onduan pistatxoa eskatu, eta nik ez dakit pistatxoa helaua jateun edo ez, baina hor daukagu Bilabonan ez dakit, helatuik bada. Dinosaurioak Bilabonan. Ah, baitu, dinosaurioak Bilabonan. Ander elordu inundo barruan. Ander elordu inundo, Ander, ui! Kaixo, Julen, kaixo, miren. Ba, hemen, badakizue, etortzen gan herri guztietan integratzea gustatzen zaigula, eta horregatik nire afari honetara etorri naiz afaltzera. A ber, dantza pixkati guztu, Ander. Mosorrotu ere egin naiz. Dantza pixka bat. Arratsaldean, hemen mosorroak izan direlako errege, eta bagu ere mosorrotu egin gara. Arratsaldean, mosorro asko izan dira, eta hori deskubritzera etorri gara. Ba, aurrera bideoa. Santillo jaiak hemen Bilabonan hasiak dira. Gaur gazte eguna eta mosorro eguna eta guk ere badugu gure mosorroa. Aupa, Bilabona! Bueno, kontatu, zer egiten dozue mosorrotuta? Guk isabelez jantzita gauden. Gaina hunditik zuzen abioi pribatun etorri geha. Bueno, eta hemen normala da egun honetan mosorrotzea. Gero aukeratzea gai bat. Eta gero gai horren ingurun kuadriako itzaila erakitzeu zertaz nahi duen jantzi. Bale, eta aurten gaia san? Epokak. Eta zuek sarie la época dorada. Epoka iluzena. Troianoak ea, troianoak. Lehen gizakiak, Pedro Picapiedra. Afari bat ingenun, bere urtetan, eta esan genuen, guazen dezitzea disfraza. Zemat eguneko lana? Egun bat. Aukeratu eta hurrengo unean txinota jun, Kamisetak josi, moztu, peatu, listo. Ze garaietatik zatoz? Ez egikan, te lo juro que Eta jai osoan, zaharrenak zuek. Zaharrenak ez gu, bai, karo. Junginan txino eta egun baten, da ideik ez denek agun, esan genuen. Dinosauriok Amazonetik, da fuera. Nik COVID-an garaitik. Medikoa sana? Oainik ez, karrera hasi bat. Orduan ez da mosorroa. Agian. Garaitik garaira, bakeroak ere Bilabonara heldut dira. Iha! Bueno, eta hemen Bilabonan giro ederrean txaranga badator, eta gu ere, jaietara! Bide batez... Zaitu, nimazela! Listo! Eska honek akabatu egin nuen. Eske urrengoan bezala... Begira lehen, Unai, produkzioko Unai araitu da, kristala garbi izen da nola utzi, dizki guztun kristalak orain den. Da, Nogales! Zehar pegi daukan Unai gizajoak orain, Nogales. Barkatuko! Gaurko eta beraz aste hontako azken gonbidatuaren bila. Barkatu, zuen zer da, hemen. Barkatu. Barkatu, Ez que bero iteu. Bai, lehortuko. Udan eta busti mergea. Platxa! Mutxu bat, zuretzako. Guazen. Wow! Gaur gainera prestatu dugu. Kontuz! Katerina, torri. Aizu! Izarra hundi bat datorren ez, Katerina jarri digu, Kontuz! Oituta da hau, onta baino gu, Begira zemat izar orain gure inguruan, Ola Jon, Ola Zaloa, ikusten, zemat izar. Baina egia da, atorrela bat, berezia, musikaria da. Horregatik jarri du, Guk nola esan oso erreixe egiten dugun dena esango dugu dela Euskal Herriko musikaririk onena. Esa jozu sortzeko ja, esa jozu. Kontua! Bai, nik beste bat nahi dut. Kontzertuak eta emanaldiak, baina eskaini aurretik. Normalean, kamerinetan eta eskatzei duzten. Bueno, guk nahiko genuke hau edo beste gartzean. Honek itxura oso nadaka. Urde, pikoa, saltitxo, ja. Fruitu lehor batzuk, da zerbait. Pikatzeko. Ez que hau normalian guri ez dugu jartzen, bat hementik eta gero beste bat hemen. Ez da notatzen nola, ez da? Eta bere taldeak zeskatze duten. Inigo, etxezarreta, etxezeko Inigo, zato zene besoetara, dizkide! Lagun, Magulo. Zer Magu? Kaixo! Eta, honekin. Onda? Mi esker. Zuek? Ez da notatzen, ez da? Inigo? Hori hartu da. Ez. Hola? Bueno, vale. lapurtzen zenuenean horrela egiten zen.
kontzertuak eta eman baino lehen, zuek, ETS bezena esaten duzu, bale, joango gara zuen herrira, baina, mesedez... Whisky botilla o marka tal, ez dugu eskatzen. Normalean, hainbeste baldintza tekniko eskatzen ditugu, ez gaude hola tontakri bat eskatzeko, ja, bastante daugago, ez? Hau ez da tontakri, hau da beharra. Markatu eske buelta ematen nahi naiz hemen marka ikustea, eta guainik ez digute oparitu, orduan buelta emango jot. Urren nahi baldin bat zu oparitu, domi... Eskola bizemate edo, normalean izaten duzu, Bai, holako antzekoa. Igual patata tortilla, etxeko patata tortilla bat. Patata tortilla? Behin kejatu ginen, hori supermerkatuko tortilla patata bat ekartzen gotelako. Uste dut, izan da, keskatu garen, hola, bakarra, gauza bakarra. Ya está, gaizki, Twitterrea dijo hori. Gero, entzun da, bueno, beti entzuten da, talde batzuk eskatzen dituztela gauza oso arraroa. Bai, hori da. Gu nahi dugu toalla zuriak, baina bordatu batzuek. Edo bitan garbituta bakarrik, edo. Eta normalean, ez da izaten hori nahi dutelako, baizik eta hori da, hori gaizki baldin badogo, hori da, beste guztia, horren izkioa. Eskaira teknikoak eta ere behar bada. Eta horrekin jantzen baldin mazara, eta ez dago hau. Bueno, a ber nola gongo. Eta zuk ikusi zenuenean, supermerkatu bateko tortilla patata jaekindakoa esan zenuen. Ekipo hau. Ni pentsatzen hasiko naiz, ea, abertze eskatuko eten, urrengo artean. Artista hundi bazarrenean. Ni momentu bat, ja, hemen gaudela. Oso importantea, Inigo fruta ere, jan, asko. Hemen zueta. Venga, barura, Inigo ETS-rekin gola biotzak! Ongi etorri, gure eszenatokira, Inigo. Gure hotza da. Banatu, afalduko da. Gure bai dugu, Inigo? Ni fueta jaten hasi naiz, baina hortak utzi ditut. Rapa dauka, kontuz. Bai, eta illa hortak utzi ditut. Baina hori... Zinda. Bueno, ongi etorri, zer moduz, udaino? Ongi, hasi berri, ia. Lau bost kontzertu bintugu, orainik gehienak gelditzen dira, eta ongi. Pentsatzen honez, beti etortzen ez, zer promozionatzeko, zer ditu, eta momentu honetan ez daka titularrik, ez daka tezer esateko, bakak ondo pasatzera etorri naiz, eta gaua pasatzera. Saltzeko esaten den bezala ez daukazu ezer? Ella daukazu hartu platanoak eta urdaiazpiko pixka bat. Urdaiazpikoa guretzako utzi deu. Urdaiazpikoa gero pixka gehiago laga deu hor. Urdaiazpikoa eta fueta ez dakite sonadan. Inigo, non izan zan zuen azkenengo kontzertua, eta zen mozkuntzan? Azkenengo izan zen, gaur da, osteguna? Gaur osteguna. Osteguna, aste artean, sopuertan. Nun? Sopuerta. Hala. Piskat urrun dago. Urrun. Nun da hori? Sodupe, Bizkaiko, Mendebaldeko zonaldean. Sopuerta. Aste artean, eta astelenean, Amorebietan, Zornotzan egunen, eta ostiralean, Barakaldon. Eta urrengoa noiz dakazue? Urrengoa dakagu Ezkarai, Erriosan. Ai, behitu arrazioak ateatzen. Kaixo! Ezkarai, agur. Ez da izango Ezkarai festen? Ezkarai festen. Bera, zer gertatzen da horrekin? Osa, ni pentsatzen dugu, bueno, Erriosan, karo, baina Erriosa edo Ezkarai erdia, Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak dira. Aha. Ezkarai festen ez da gaztelerarik entzuten? Da, Euskal Fest. Denak dira baskofonoak Ezkarai festen? Eta tokia beraina polita. Eta hango giroa eta ambientea eta erabat dituzten taldeak ere. Goten zara normalean, edo... Futen zara, ezkarri zara? Ez prometan zara. Benetan? Bai, hau, bueno. Noski. Zer dago, mendira joateko... Osea, natura eta zer gehiago dago ezkarain, hola... Igerilekuaz. Igerileku ikaragarritzia. Zer gehiago behar duzua, mendia, igerilekua. Lan artifiziala edo natural. Eta tarte, asfaltoa. Aizu Inigo, barkatu hemen piztinak eta dena. Bai, barkatu. Nik aldera badaukat. Igerilekua, ondartzari. Ai, abano. Ez que sekanokua gehiago, barruan dekoak. Zer esan berrizun, oaindikan kontzertu bat emateako orduan urduri jartzea edo ja dana lasai da? Bai, bizkatxo bat bai. Eta ona etortzeko programa bizkatxo bat bai. Gurekin neoteko? Bai, eta kontzertua. Ez que kontzertuan hainbeste gauza daude, gainera orain klaketakin goaz, ezin gara, ezin dugu gaizki egin, porque se va, argiak dena dago superprogramatuta eta da, como hasieratik bukaerara arte dago, dena, eta orduan konzentratua egon behar gara, oso konzentratua. Ez que ja, kontzertu bat ez, bai, musika kontzertu, baina belaunaldi zitzaiten otegeago hemen, eta leheno igual, ez zeuden hain markauta soniduak eta argiak eta hori guztia, baina gaur egun da pixkat, antzeslan bat izango balitzezela, ez? Hasieratik bukaerara arte. Bai, azkenean gu planteatzen dugu entretenimendu bat dezala, ez? Norbait, ezagutzen zaituen norbait bertari batea eta konbentzitu behar duzu, eta ordu bat eta erdi, eta gu behintzat planteatzen dugu horrela momentu oro, zeo zer eskaini, zeo zer
abestien artean lotu, inkluso batzutan bukatu gabe hasten gara besteakin, da, hori, entretenimendu bat. Duela 3 bat aste edo esango nuke, Gora Bihotzak saioa, oraindik ere jaio berri bat saio gazte batzenean, aritu ginen musikaz eta beste, eta galdetu genien gure kolaboratzailei ere, eta zuek ze musika eta Oianak esan zuen. Bai! Zentzuten dut. Bai. Zantzen nuen? Bai, egia da, ondo gogatzen zuen, bai. Egia da, adibidez, korrikan Donostian amain iztenean guan. Neretzat izan zen egun hori. Ez que egun horretan aurrekurteko korrika Donostin. Dena elkartu zen. Pandemia eta gero egiten zen lehenengo makrokontzertua Euskal Herrian. Korrika amaiera eta gainera eguraldiona. Izan zen hori, karo, kontzertua hasi, baino 5 minutu lehenago aterazien estenatokira antolatzaiek, eta, osea, eskatu zuten jendeari, mesedes ez bultzatuz, eske zeuden, hainbeste milaka pertsona, baina hola ikusten genuen, eta momentu baten, bueno, gure urduri egun horretan, zen pandemia eta gero kontzerturik igual handiena, ez? Eta, eta kontzertura izan zen, madre mia, eta gero agure bat agertu zen. Marko ira, egia da, doleio batera zen, ark ere erantzatu zuen. Nik uste danok aketela egun hortan, ez? Danok Donosti minan egun hortan. Irakurtzen duzunean inigo, ze idatzi daskotan, ez Euskal Herriko talderik arrakastatxuena, edo irratian behin da berriz. Zer da arrakasta, zer da... Markatu, hementxe irakurriko izut, Bilboko azken aste nagusiko talde karaila izan zinaten, kontzertuan 15.000 lagun, baino gehiago ontzinaten Europa Parkean. Hori dana ikusita, ze sentitzea? Ze pentsatzezu? Nik uste dut ez naizela konturatzen, bueno, eta hori 18 urte pasadiela, osea, ez da batetik bestera gertatu den zeo zerez, baina ni orokorrean nahiko, bueno, langila disiplinatua naiz, eta orokorrean hau beti pentsatzen, hori, etorkizuna zer egingo dugun, eta hori dakan igual arazoa ez dudala momentua behar den bezala bizitzen eta gozatzen. Kontzertutan gozatzen dut, baina batzutan Bilbokoa, kontzertatua gaude egiten dugu, eta horreko gunean adiez San Ferminetan ere, ez dakit 15.000 pertsona dengo ziren, eta galdetu zeaten, lagun bate galdetu zean. Baina orain, ze sentitzen duzu hau? Nengo, como super, bueno, pues ongi, kure lan hain dugu, talase, es como, aberiño gomentzatez, izan zaitez pizka, emozionatu pizka txori. Orduan ez demoraekin konturatu garela, ez, demora pasata, ostia, ze gertatu den ETS-erekin, egia da, dagoela fandom bat, dala fenomeno, ez dakit, masibo bat, eta ni uste duten naizela kontziente, bakarri hori jarraitzen dut lanean, abestiak sortzen, eta... Bilboko arrakasta hura ere aipatu dugu, San Fermietan ere izan zarete, Laister izango zarete beste hiriburu batean. Eta... Beste hiriburutan. Bueno. Nik data bat... Nahi nion erreferentzia aietako bati. Ze hiriburutik bertatik ez, baina hiriburu horren ingurutik. Heldu zaigu urrengo bideo. Hau, zuretzako. Galdera sorpresa bada. Bainigo. Bueno. Lauean, Fueros Plazan, zure kontzertua, lehenengo aldera da, ea gumiltzek haitu duen, eta garren aldera asekaren zainaz. Engeli... Asekaren zainaz. Dupelakoak. No sinvergüenzas. Lotxago dira. Ni beti esaten, dupla, oinelea urte batzuk ikusi nuen, eta zuzenekoan, benetan, gutxitan ikusi dut Euskal Herrian behintzat, talentoa duten bi pertsona, ez? Eta ni badakit, haiek dakatela, ni batzutan ez dakadan ahalmen bat, hori estenatokian, ese dibo, nik hori ez dakat gustatuko litzake, baina ez daukat, ez? Eta gero ezagutu ditu danean, eske son, unos sinvergüenzas, aurrekoan broma telefoniko bat egin ziaten gazteako podcast batera. Holakoak, asko gustatzen zaizkinei. Eta, bueno, beraiekin hori egin genuen Itzalizazu argia kanta ETS-eren diskorako, eta orain gero Gasteizko txosnetarako eraiek eskatu zeaten favoretxo bat, egin dugu, eta Fueroserako esan nien, nahi baldin bazu dudan etorri, gonbidatuta zaudete. Baina galdera, ensaiatu egin behar da? Ensaiatu, aurrekoan behin etorri dira, eta ziren etorri ez da soinu frogara. Zerbait egingo dugu! Eta gainera, bueno, hortik egongo da Instagramen, justo da reggaetoi kanta bat, eta ni normalean, zati horretan, ez naiz oso dantzazalea, baina pixkat egiten dut. Momentu horretan, lehenengo puentean, bueno, egin nuen, talasai utzi nindun. Eta bigarrengoan, hartu nindun atzetik, asiztea nola egiten estenatokia. Eta no puto gari, keka. Eta gizu inoz hauekin. Bueno, artista bat ekarri dugu. Kontzertu urta juteko gogua dakat. Herre horik ez da faltako. Artista bat ekarri dugu, Gora Bihotzak saio ontara, Inigo zuri eskaintzen ari gazaizkizun saio ontara, baina ez da bakarra izango. Beste bat ere. Beste bat. Txoin, zer?
Ai, eske, hau beti dijoak gauzak aurrera tuta. Nik uste nuen ja ikusiko genuela. Nik nahi ditzein. Ozer ikustera. A ber, Unai, mesedez. Zer nahi duzu? Aklaratu zer nahi duzu. Ari zaigu belarrita. Udan gaude, ez da? Udako abesti bat egin duzu, Zunerekin. Zune. Hombre, eta nik hau dakit buruz, goitik bera, mesedez. Tirapu. Elkarlan modura hasi zen, zekit, zuebion artekoa, baina egia da, plaza batean eta beste batean, eta elkarrekin itxurinak egiten ikusi zaituztegu behin baino gehiagotan. Bai, gainera, diskoan sartu zen azkenengo kantua izan zen, ja diskoa grabatzen ari ginela, sortu nuen melodia, bidali nion, bien artean egin genuen letra, como super azkar dena, eta batzutan hori gertatzen da, ja presiorik ez dakazunean, bateatzen dira olako kantuak. Eta modu naturalean, hori, beste abesti igual batzuekin alderatuz, jendeari gehiago gustatu zaio, eta gero eskaintzak etorri dira, gazteatik galan jotzeko eskaintza, turrean ere jotzeko eskaintza, eta hor justo turrean ikusten egena, hori bai izan zala, karo, 3 minutuko kanta baterako esan ziguten, ez dakit berron herrialdetan ikusi behartzela, ez dakit zenbat milioi pertsona. Beira, behituzuk, imaginariak ikuste dituzu guaintxe bertan hemen, eta ze sentitzezu? Eske, ni beti pentsatu, ni bakarri pentsatu, atzean egon zen lana. Bai, eta? Donostira joan, jantzietarako, beste gunean geratu ezakitzen bat bideo, egon zen igual hilabete bateko prestakuntza horretarako. Wow! Eta hori da ikusten. Plazan jende asko zegoen, eske Inigo esan duena, hori ikusi zuen mundu guztiak eta benetan esaten dugu mundu guztiak. Bai, eske nik benetan esateizut, beti nahi zenetela kantantia izan, egia da, hau txonekin bizitzak ez ditutzi, eta orduan, baina beti nahi izan esaten nun, estenatoki handioietan, jende hori dara zuri bai eski esatezu, eski soy diosa! Nik ala ere, zurreko antolatzaile bezala, urrengo urtean ez dakit nondik abiatuko duten, Euskarendik ez imaginatzen dut, nik eramango zintuzket kantatzena, ala ere. Bueno, hori utziko dugu. Egunen bat euzuk eta nik abestuko dugu. Eta ez etzasmau, oain bideo sorpresa. Orain bai, ikusiko dugu bideoa? Orain bai, sartuko dugu sorpresa? Seguru gaude lankideon. Hori izango da. Ez dakigu. Zein izango zera? Ez dakigu, zein da, hemen sorpresa asko teia. Ai, basune! Bueno, ni ikustezun bezala, zenba denbora ikusi gabez, hainbeste ekitaldi eukitugu batea eta ja denbora etxoa ez dela egon. Bueno, galdera bat, oain Instagraman asuntakin eta filtroak, aurpegiko filtroak, ez? Zu noiz eukitzezu aurpegi hobia? Goitzean esatzu zenean, ala gauizan oera juteko gobintzaik. Sango jatzu. Eta nero batean ego gara, ezkaraien koizituko degula berrik. Ale, aio. Momentuz ezkarain ez dago, oso ondo dago. Gainera ez duzan ezkarain gurekin igoko den kantua kantatzera, edo ez? Esan du, egongo garela, aie jotze dutelako aurreti, baina ez dakite igo. Ez dugu hitzagin, aspaldi ez dugu hitzagin. Sorpresa! Joa beharko dugu aurten ere beraz. Total, oso galdera musikala egin dizu. Behin esan zian, ja, inigo barkatu, baina eske, igotze dituzun historiak, lo aurpegia daukazu. Benetan, esan zizun maite zaituelako, esan zizun begira, igual, eskratu aurren. Eta, kaso egin diozu? Pues es, porque azkenean ikigotze ditut, momentuan, orain, bakarri behiratzen dut argia, que no tenga muchas ojeras, que tal, que cual, eta aurrera. Eta ez ditut filtrorik erabiltzen, ez ezer. Gaur makillaja, derrigortu nautxolako. Gaurratea, historietara, gaurratea. Baina, zertara gehiago, goizeko animalia edo gauekoa? Goizekoa. Ba, eskerrak. Goizekoa. Arpegiak izaten ditu gure. Ezkorian nire aurpegia hori da, zen nio, zeraz kamon. Bueno, gauza bada arpegia, Jokin Aierre garai, eta beste bada, duela 18 urte, Ento Sarmientorekin asistirenetik. Ez jarri, bale, ez jarri. Ez. Uste dut ez daukagula. Baina ordutik ona besteak beste, estilistikoki ere. Aldatu dira. Aldatu den. Beira, bisita baina nik kaldera bat. Ai, badikoa, agur. Ez que bisita. Claro, Suneren ondoan, Duplaren ondoan, ze pasada Euskal Eszenan zeleno denak balio zuen, eta orain denak txukun jute zerate, zuen estilistak dazkazue, ze pasada, norako iraultza izan da hori? A ber, Gugia lehenengo diskoan 2012an korbata horiekin joan ginen urte batzuk, gero korbata txuriekin, garai hortan uste dut eska jotzen zuten. Hori da. Eta ja, ez daki zein urtetan izan zen, baina nila, ezer oso sentiten zen, pixkan mozorratzen ari nintzela, eta orduan ja, beste bidea hartu genuen, eta egia da igual,
Ni gertatzen zaidala da, hori, normalean nire pertsona eta pertsonajean artean ez dakit non dagoen desberdintasuna, eta horregatik ez zait gehi gustatzen aldatzean ere eguneroko outfitarekin. Beste galdera sorpresaik ez dakau, baina gure galdera sorpresa da, ja ohitura bihurtzen nahi dan galdera sorpresa da. Zemoz, errikiro. Ez! Bai! Ez! Gaur, bileran esan dugu beste aldera ingo genuela. Esan dugula jarraituko deula. Jule! Zer ulertzen. Txilikan. Zer mogu zer egin. Ibarako erantzun aurreko galdera. Ja, kao, eske... Eske batako pertsona bat, burua taladratzen. Errikiroretan ondo? Ez, eske, ba. Bueno, ba, eskerrak. Zer besti politaen heldu da garaia, bai? Bide bonan izan deu, gaur marka. Eldu da garaia... Carmen deitu diotain. Carmen legizatzo gata aterren orde. Beste erronka gara, beste marka... Eldu da euria hemen amazan bilabonara. Mozorroak bai, jaiak bai, baina euria ointxe bertan haseu erronka ikusi gure zaberako. Halan gabe egun polite gaur, errekorro eta mazizku jaso aldi, Carmelen. Hori da, errekor barrexe dukugu, hori gainditzi oso zaila izango da, baina, bueno, saiatuko die, oin beste daukotu bat dukugu, horretaran saiatuko dienak, eta hande, zeitzu die? Hemen, orain dela 20 minututik praktikaten da bizen laukotea, txalo bat gure hemengo laukotari. Bueno, hemen dekaguz disko astu, Oianeko Frank eta bi tango dantzari. Hori da, Ander, Eurixe hemen deukogu, eta nik uste lehen bailen azti honena izango dela, ozak, zu prest bazauz, usto laukoti prest dauela. Nik prest, hartu zuen lekua. Iru, bi, bat, eta lehena! Bigarrena! Eta hirugarrena! Eta laugarrena! Pega beste bat! Gora! Pega, hurrekoa! Mira, hurra nino zendu den jendeak ere, Oso ondo, Lasai oso ondo, Oso ondo, bai, segi. Beste bat? Pega, neska! Hau zerbait eta naritzen da, Beste bat? Oia, neska! Beste bat! Eta bongarrena! Oso ondo! Bost jaso aldi! Venga, horrengoa. Hogeita merete segundu. Goraino, Amaika. Goraino, Esan dio Carmele, goraino, Amabi. Goraino. Kontuz bietzak. Airu. Goraino, Gorago. Amala. Tramposo. Onaino. Beste bost jaso aldi. A ver, disko astu. Carmen. Segi. Amazazpi minutu bat. Kontu, amazazpi, Kontu, Mesortzi. Emeretzi. Hogei. Oye, kontu. Lurrera bota ere fuerte egiten. Apai, bota ite gure. Venga, horrengoa. Hogeita bi. Gora, bilaguna atope daude. Nik ez dakit. Bilagunako jendea fuerte ikusten, baina gero nik paga ikusten tenian. Ez da, Hogeita bost. eta bilagunakoa da. Adi ez da egona pariuntan. Raxa, eterri honea ikustea. Bai. Bilagunan ondo bazkaldu, afaldu eta gozatun dabe. Perfecto. Hogeita Venga, bai. Azken segunduak. Sortzi. Venga, 20 segundu. Oso ondo, beste bat, 20 segundu. Ea, bigarren. Hogeita mar. Bigarren markanik onena, bai? Hor bai, hogeita bai. Ez da vuelta izan. Amairu, lau, iru. Iru, amairu, hogeita amairu. Amalau, bale, amalau. Bigarren markanik onena? Eta, denbora. Berriz ere, aurreko marka, berdin dugu nahi txobetan, hogeita amairu jaso aldirekin. Venga, ala. Zoramena da nagusi eta... Jarraituko dugu Azpeiti. Ai, Azpeiti. Bai, gerame bai, izango bai hartzen bai, eta... Ni eta ez da parriko egun hori. Azte burona pasa, eskerrik asko Ander eta Carmela eta Bilabona eta guzti, ondo pasa festak. Kontuz Bilabonan inork besotan altxagabe. Hori da, minik hartu gabe. Hori da indarra. Esan dugu ezkarai festen izango duzuela urrengo kontzertua, ez da? Inigo? Bai, larun batean. Larun bat ontan, bertan, ja. Gugoaz. Zer da inbiako? Azte buru pasa. Osteguna da? Bi gonbiapen dazkagu. Bi lo egin? Bi gonbiapen gelditzen zaizkigu. Ez da gutxo iru. Eta sorpresa. Zerbait? Gu fijo, gure lagunak ingea, ja. Bai. Osa, nere zuegrai argazki bat behatu dio.
Nogales. Nere suegra argazkia biatu. Nogales. Lehen da bizitxo, herrik asko tortzegatik, Inigo. Barkatu. Gauza bat utzi duzu argitu gabe. Zer? Ondartza la piscina, Nogalesek nahiago du zestuako balneariua. Barkatu azken orduko, bai, albistea, bai, esan. Bai, osondo? Vale, bueno, esateiate, xultzeko. Esateiate, bihar ere, eguzkia aterako dira bihar retzita egun guztitan, zarautzen. Erreko. Gora bihotzak! Gora!